Nafarroak 48 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Iruñe herrian erregistratu dira kasu gehienak. Aparkatzeko gune urdinaren aurkako protesta egin diote mailari txantreako bizilagunek mobilizazioekin jarraituko dutela adierazi dute. Iruñeko udalak harrera egin dio Anaitasuna Klub elkarteari bere 75. urteurrenaren karietara, alkateak udaletxeko fatxadaren erreprodukzio bat eman dio entitateko lehendakariari. Merkatariak Iruñeko kaletan izanen diren berriro asteburu honetan urrian amaituko den programaren 4. edizioan produktuak ostiraletik larunbata goizera den kanpoko aldean egonen dira ikusgai. Lurralde koheziorako departamentuak araztegi berri bat jarriko die Oroz Beteluko 153 biztanlei eta datorren urtean jarriko da martxan. Nafarroko gobernuak Intia sozietate publikoaren bitartez elikagaien industrian energiaren autokonsumorako dagoen eskaerari erantzungo dio. Nafarroko gobernuak antolatutako bakearen nazioarteko egunaren kontzertu irailaren 19 igandean izango da. Intempore abesbatza, koro ensemble taldeak kontzertua baluarten eskainiko du. Parkean euskaraz ekimena martxan jarriko da Iruñerriko aurren artean euskara sustatzeko. Zabalida izen ematea, Iruñerriko auzo eta herri ezberdinetan familia arteko harremanak euskalduntzea helburu duen egitasmo hontarako. Foru gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera, Nafarroan nabarmen egin du behera kutsatze kopuruak 48 atzeman dira azken egunean. Bezperan baino 33 kasu gutxigo dira. Horrez gain, duela astebete zenbatutakoak baino 63 gutxigo eta duela 14 eguneko datuekin alderatuta 39 gutxigo. Kutsatze gehien pilatzen dituzten gune edo udalerriak dagozkionez, Tutera eta Iruñe herria dira. Iruñan zehazki Arrotxape auzoan 4 zenbatu dituzte eta Ituren eta Iruñeko txantrean 3 positibo. Eremu urdina ezarri zenetik aste bat pasatu denean txantreako bizilagunak protesta egin zuten atzo Iruñeko udaletxeko atarian. Denbora gutxin 4.389 sinadura bildu eta hala ere trafiko erregulatzeko sistema ezartzea inposizioa izan dela salatu dute. Txantreako bizilagunak Navarra Sumari parte hartze prozesua abiatzeko eskaera egin dute behin eta berriz, eta gogorarazi dute Nafarroko arartekoak horixe defendatu zuela. Herritar, komertziante, ostalaritza eta auzo agenten parte hartze prozesua irekitzeko eskaera berretsi dute. Manifestazio egin zen zehazki Iruñeko udaletxera bilduta zegoenean gai hontaz eztabaidatzeko. TX auzo ekimenak ota ez no ala ota leloa zeraman manifestazioa Euskara plazatik abiatu eta Iruña erdialdera abiatu zen, non arratsaldeko 6 prentsaurreko zaratatxoa egin zuten aprobetxatuz udal ordezkarien bilera. Plataformatik helarazi dute hainbatetan Javier Labairu zinegotziarekin bilera eskatu izan dutela. Udaletxeko harrera aretoan Anaitasuna Kultur Kirol eta Aisialdi elkartea aintzatesteko ekitaldia eginda bere sorreraren 75. urteurrenean. Enrique Maia alkateak eta udalbatzako hainbat kidek harrera egin diete Iruñako entitate horren ordezkari nagusiei eta udaletxeko fatxadaren eskala erreprodukzio bat eman diete. Mertxe López elkarteko lehendakariak udal ordezkariei marko batean jarritako zapi bat oparitu die entitatearen armarriarekin. Alkateak hitza hartu du egun 8.000 bazkide dituen entitateari zorionak emateko eta hala egin du elkartearen lehendakariak ere, zeinari ekitaldi hontan honako hauek lagundu baitiote. Iñaki Garralda lehendakari ordea, Eduardo Uterga diruzaina, Miriam Ribas idazkaria, Natividad Díaz eta Miguel Goñi zuzendaritza batzordeko kidea, Ana Kanpistegi Anaitasunako zuzendari eta Carmen Caballero eta Javier García Helbetia konpainaren izenean. Zeina Asoba ligan ordezkaritza duen eskubaloiko ataleko babesle nagusia baita. Anaitasuna elkartea 1956ko abuztuan sortu zen Herkules eta Akademia Moskera futbol taldek beren bideak batzea erabaki zutenean. Lehen lehendakaria Antonio Moskera izan zen eta kargoan 1959-1956 bitarte egon zen.
Urte haietan bazkideak ez ziren 70 baino gehiago. Lehenengo bilera Paulino Caballero kalean zegoen lokal batean egin ziren, eta ondoren San Gregorio kalera leku aldatu ziren, egun Ciudadela hotela dagoen tokira. Hasiera batean kluba sortzeko arrazoia futbola izan bazen ere, pixkanaka saskibaloia, ziklismoa, pinpon, eskubaloi eta pilota taldeak sortu ziren. Sortu eta 3 urtera 1949an San Fermin Peñaren saila sortu zen eta urte horretan bertan atera zen lehenbiziko aldiz festetan. Une hauetan anaitasunaren atal horrek 217 kide ditu guztira. Bere historiaren 7. hamarkadan anaitasuna asmo handiko berrikuntza eta zaharberritze plan bat egiten ari da. Planak hainbat obra barne hartzen ditu, hala nola bigarren igogailu bat eta langileendako aldagelak instalatzea eta alterofilia aretoa, pabiloiko aldagelak eta komunak zein palkoa eta barren eremua zaharberritzea. Halaber, proiektuta dago jarduera areto berriak eta erretegiak eraikitzea, administrazio bulegoak aldatzea, emakumen aldagela orokorrak handitzea eta instalazioetako funtsezko zenbait gunetan oztopo arkitektonikoak ezagatzea. Gaur hasiko da pasaden maiatzan martxan jarri zen Iruñeko Merkatariak plazara kanpainaren 4. edizioa, zeinaren bidez Iruñeko udalak baimenak ematen baitizkie negozioi saltokien barruan saltzen dituzten salgaiak hilean 2 egunez kalean erakusteko, arreta deitzeko modu gisa eta haien eskaintza hobe ikusarazteko. Kanpaina elkarlanean antolatu da merkatarien elkartekin eta urrira arte iraunen du. Genero atean jarrita erosketa seguruaren alde egiten da, saltokien barruan bezero pilaketak gutxitzeko eta hiri osoan kale biziagoa babesten ditu. Ekimena auzo guztietan eginen baita, oro har, merkataritza elkarteak dituzten auzoetan establezimendu gehiago egonen dira, hala nola Aldezarrean, Zabalgunean Iturraman, Martinaz Pilkueta Donibane merkataritza gunean, Ermitagainan eta Mendebaldean, Sanduzelaien Arrotxapean, Txantrean eta Mendillorrin. Parte hartuko duten saltokiek aurrez izena eman behar izan dute udalak ezarritako epean eta dagozkien udal zerbitzuak araututako segurtasun jarraibideak bete beharko dituzte. Oinezkoek gutxienez 2 metro zabal izanen dute espaloitik pasatzeko, ezinen da karparik, megafoniarik eta giro soinurik instalatu, baina bai altzari arinak, hala nola esiketokiak, mahaitxoak eta erakustoki txikiak. Merkataritza jardunaldia amaitzen kendu beharko direnak. Halaber ezinen dira bide publikoan erakutsi ezta saldu ere hotzean gorde behar diren elikagai freskoak. Lurralde koheksiorako departamentuak Nilsa sozietate publikoaren bidez araztegi berria jarriko die Oroz Beteluko 153 biztanlei eta datorren urtean jarri ahal izango da funtzionamenduan. Gerta litezken matxura konpontzeko telekontrol sistema izango duen azpiegitura berriaren lizitazioa 537.401 eurokoa izan da, beza kenduta. Aurreikuspenen arabera obrak 6 hilabeteko iraupena izango dute eta 2022ko lehenbiziko hiruhilekoan hasiko dira. Nafarroko gobernuak Intia sozietate publikoaren bitartez elikagaien industrian energiaren autokonsumorako eskaerari erantzuna emango dio. Mikel Irujo garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilariak eta Itziar Gomez landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak hitzarmen bat sinatu dute eta horren bidez teknikari kualifikatuak bideratuko dira enpresei edo partikularrei energia eredu iraunkorragorantz aldatzeko aholkuak emateko. Halaber, hitzarmenak nekazaritza, abeltzaintza eta nekazaritzako industriaren sektorean mantentzeko eta garatzeko azterlanak eta ekintzen proposamenak egitea aurreikusten du, energia berriztagarriak sustatuz. Bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiak aurten ere bakearen nazioarteko eguna ospatzeko kontzertu bat antolatu du irailaren 19 igandean, 7 Baluarten. Ikuskizun honen bidez, Nafarroko gobernuak bakearen kultura bultzatzeko konpromiso erakutsi nahi du eta indarkeriari gabeko gizarte plural eta demokratikoa bultzatu, arazoak eta desadostasunak elkarrizketaren, errespetuaren eta konponbideak elkarrekin bilatzearen bidez landuko dituena. Carlos Etxeberria Alonsoren zuzendaritzapean intempore abesbatza koro ensemble taldeak
Jubilate de obra eskainiko du. Dan Forrest hezitzaile, editore, pianista eta konpositoreak 2016an konposatu zuen eta bizitzari egindako omenaldi unibertsala da. Obra alaia eta oparoa da, baina baita gogoatsua eta introspektiboa ere. Musikagilek bere estilo propioa txertatzen dien kultura eta adierazpen musikaletan oinarrituta dago. Intempore abesbatza koro ensemble 1955an sortu zen San Jose abesbatza izenarekin eta kurrikulum zabala du. Nafarroa osoan eta estatuan kontzertuak eman ditu. Aipatzekoa dira halaber Frantzia hegoaldean, Nueva Yorken, Berlinen eta Londresen egindako emanaldiak. Parken euskaraz ekimena berriz jarriko dute martxan Iruñerriko haurren artean euskara sustatzeko. Zabali da izen ematea Iruñerriko auzo eta herri ezberdinetan, familia arteko harremanak euskalduntzea helburu duen egitasmoa. Aurten Txantrea, Arrotxapea, Iturramar, Osadia, Sarriguren, Aldezarra eta Ansoaingo famili euskaldunek aisian euskeraz funtzionatuko duen talde bat osatu ahalko dute jolas ezberdinak baliatuta. Egitasmoa 2 eta 6 adin tartean haurrak dituzten familiei zuzenduta dago. Proposamena beraz familika antolatua dago, haur bakoitzeko guraso, lagun edo senide euskaldun edo euskaldun baten parte hartzea beharrezkoa izan da. Talde bakoitzean 2 azpitalde banatuko dira, 2-3 urtekoak haurreskoletako handiak eta haurrezkuntzako lehenengo urtekoak, eta 4, 5 eta 6 urtekoak haurrezkuntzako 2. eta 3. mailakoak. Antolatzaileen esanetan helburu ezberdina daude, lehenengoa heldu, haur, heldu eta azken hauek eredua eman da haurren arteko harremanen hizkuntza ohiturak euskeratzea. 2. euskara eskolatik kanpoko espazioekin identifikatzea eta gozagarri egitea aisiara eraman da. 3. herriari edo auzoari lotutako bizilagun euskaldunen arteko taldea sortzea. Eta azkena euskeraz bizitzeko ahalduntzea sustatzea. 100 familiatik gorako matrikula eduki zuten azken maiatze-ekaineko saio arrakastatsuak antolatu eta gero eta helburuetan eragina edukitzeko. 21-22 ikasturte osorako plangintza eta egutegia osatu dute urriaren hasieratik aurrera, ia astero saio bat antolatuz. Dindaia Fundazioak 24 jolas saio antolatuen duen kudeaketa egingo du, izen ematea begiraleak materialak. Egitasmoak berrikuntza batzuk ere edukiko ditu eta Dindaiak antolatuko ez dituen saio autonomo eta diversifikatu batzuk ere eramango dira aurrera. Gurasoek antolatutako tailer, txango edo liburu trukaketen bidez edo jolas libreen bidez. Sortzen Euskal Herrian euskaraz gurasoak tokiko euskara zerbitzu tokiko eragile euskaltzale eta guraso elkartek ere egitasmoaren zabalpenean hartuko dute parte. Bultzatzaileen arabera 0-6 adin tartea oso bereixa da umeen garapenean, orduan ezartzen baitira hainbat ikasketa prozesuren oinarriak, hala nola hizkuntzak ikasteko behar direnak. Gerora ere ikas daiteke, baina adin honetan transmisio multzo ezberdinetan etxeko giroa, hezkuntza arautua eta aisia edukitzen diren ikaspen eta esperientziek aurrerago euskeraz normaltasunez hitz egiteko oinarri sendoa finkatuko dute. Horregatik, euskara dibertigarri egin eta eskolatik haratago eraman nahi dute aisiara. Kontzientziazio horretan eragiteko egitasmoaren kartelarekin batera komiki bat zabaldu dute, titulutzat Nire umeak euskeraz egingo aldu duena eta familiei galderari modu ilustratuan erantzuten lagunduko diena.